2022ko uztailaren 15a. Bueno, azken aldi honetan famosua egiten ari den irudia. Kuriosidade bat aipatu nahi nizueke. Bueno, hau berez da arkaitzaren errekari egin zioten arroila. Arraustegi egitekoan egin zioten arroila. Goizian ibiliga arkaitzarrekako gainean, eta han ikusi ditugu ura garbia zatorrela, eta arroila egin ziotena errekari hau zen, bale? Eta ikusten dezuen ez, hemen ez dator urtanta bat ere, ez daki uzarkatik, bai? Bestalde ez, dago beste arroilako txitski bat, dala taludaren bestaldean egindakoa, aurko uraketa botatzeko. Eta hemen ur pixke-pixke bat badator, garbi-garria, bai? Hau kanpotik etorriko liatzea balik bete. Eta hau da, pareta, horre uste geren taludari eusteko. Eta hain famoso egindan, hodi hau, horre uste geren azpi-azpiti datoren hodi bada. Bale, momentu honetan ateratzen ur guztia, hortik ateratzen da, horre uste geren azpi-azpitikan, bai? Eta ikusten dezue, ze koloretako aparrak, urak eta datozti, bai? Jetxekak esango du erraustegiarena, ez dela, baina hemen urateatzen da, urtzikein ateatzen da ez dola erraustegien azpiti datorrena da, beste inundik ez dator urtzikein, eta arkaitzarrekan goizian ikusi dugu ura garbi-garbia zeolan gaikaldian.